oso pesimiz nila behazion eta atzon eta amostetik eta bitidanik izautu behaz, galdera hori eta bitidanik, kasik, hiutan eta amarra erri alde ziren azkenian, lortu kandu behaz, erri guziak, erri guziak elkargo balkar batean eta duntatiak denak eta hori izi gerri portanta da hala, zinta lehen aldikoz Nafarroa, Euskadi eta Iparaldea denak mai baten izudian zelanko dira behaz zuget batzu ingurian jadanik eskuarraren dako, eskuarra politikaberriak erazen ari zira behaz Nafarroan, Euskadin ari zira, somaitote gultan, entzinekara ondi batzu inatuzte eta guke egin behar ditugu eta susten guri atxuituki behaz ikarriko dugu. Eta zara hori da importanta eta ekonomian eta Mark Pei Basko lehetu horiek ilan ingurian hori izi erri importanta da, bestan zen nun nahi atxemaiten dira eta edo zon merkatu ditan frantzian ikusunen batek ilan emengo eta kasenak edo saltzen hemen engoak ez izanik hori denak importanta dira gauza horien dako ere uste dut eta gazte buruz behaz behar dugula entzuli zenta egituzte gakoak gure politika buruz entzuli behar behaz gure laguna launa izanin da behin alare buruz behar dugu entzuli uste dut egin gota behar badila bere elikia eskoregian eta gure lurua da behaz urras guztiak egitea inaratipia izanike behaz urras egitea behaz eskoalegi onea ari buruz dena on diren gauza guztiak eta urrasa tipia bali manare egin behar da eta hori da behaz gure nahikeria eta urusedia